Bueno, balorazio baikorra, ez da, ona. Batetik azoka jentetsua izan dalako, bestetik erakusketariek esan deuzkuelako, salmentak ondo joan direla, eta gero bestetik aurten berretsi dalako, oin urte batzuk hartutako bidea, ez da, azoka ez dela landako guneko saltokiu bakarrik, seguruenik emintxe azten da azoka, baina Durango osora zabalduta dago, espazio diferentetara, eta ondo dakizuen moduan bertan egiten dira, hemen ona ekartzen diren nobedadeen aurkezpenak, zuzeneko aurkezpenak, 200 eta piku izan dira, hoiepe jendetsuak, eta azokak bere osotasunean bere burua berretzi dauela esango geunke aurtengo desinuan. Gazteak azokan egon badagoz, sortzaile gazte asko dagoelako, hori nobedaden katalogo ikusi besterik ez dago, sortzaile asko dagoela, askotarikoak eta edukiz betetako lanak argitaratzen da bizela, ez da, orduan erakusmaietan eta eszenatokietan gazteak egon badagoz. Gu gura genduna zen, bizitarien artean be gazteak egotea, eta eurei esatea hau euren azoka be badala, eurentzako gaiak be badagozela, eurentzako interesekoak eta gaur eguneko gaiak be badagozela, deia egin dugu eta erantzun egin dabe. Eta alde horretatik pozik dagoz eta datozen urteetan bide horretan sakontzeko asmoa berresten dugu. Horrek beti izango dira inpresio kontuak, ezta? Guk behin da barri esaten dugu kopuruetan edo datu festa horretan ez dugula nahaztu gura. Azoka oso jendetsua izan da, hemen egondanak ikusi dau, komunikabideak jarraitu da esena ikusi dabe. Jendetsua izan da landako gunekoa, jendetsuak izan dira aurkezpenak, arrakastatua izan da azoka, eta batez behar dura jakuna da, ze motatako jente datorren, ze interesekin datorren, eta hori be jakin izan dugu, etorri da bizitaria, batzuk oso argi eukin dabela zetara datozen, baina beste asko etorri dela arakatzera eta deskubritzera. Erakusmaien atzealdean egon direnen azalpenak gogo zentzutera, eta esango geunke bizitari konstienteak direla, eta badakitela nora datozan, eta hori da guk baloratu gura dugun beste aldeetako bat. Ez da erreza, ez da, 5 egun luze egiten dira, zelan esan, Durangoko azoka da kulturgintzaren lurrartze bortitz bat, ez da? Hor ikusten dozuz, sortzaileen eta argitaratzen posak, ikusten dozuz ezinak, urgentziak ikusten dozuz, ez da? Hori da nokudeatze ez da erreza. Eta, honek errezaka emozional handia usten dugu. Ordu asko dira hemen, baina horrekin geratzen gara. Horregatik esaten dugu azoka guztia direla aste ezinak, ez da? Bakotxa bera aztarna izten dagoelako. Antolatzaile hongan behintzat. Abenduaren, datorren urtean, 2024ko abenduaren 5ean hasiko da eta 8ean amaitu. Eguen baten hasi eta 8ean amaitu Domekan 4 eguneko azoka izango da. Egutegiaren kapritxoak horrek dira, eta ahalegin duko gara 4 egunetan azoka eder bat antolatzen.